Euskal Herria Bilduk erabaki du gaurko ekitaldian, Leireko monasterioan izango den ekitaldian parte sartzea. Batetik, erret familiaren presentziari uko egiteko, ez dezagun ahaztu, erret familia frankismoaren oinordeko zuzena dela, inposizioaren simbolo argia dela, eta geure herriaren eta estatuko gainontzeko herrien erabakitze eskubidearen kontrako edo ukapenaren simbolo garbia. Uste dugu halako sariak, Nafarroi ematen zaizkien sariak, Nafar instituzioi ematea dagokiela, eta ez instituzio arrotz bati. Eta Espainiako erret familia instituzio arrotza da Nafarroan. Eta momentu honetan erregearen aplikazioaren aurrean, monarkia edo republika eztabaida beharrezkoa den eztabaida horretatik haratago, geuk benetako haustura demokratiko baten alde egiten dugu, eta momentu honetan estatuak derrigor onartu beharko luke estatuan bizigaren herrion eta nazion erabakitzeko eskubidea. Eta hori aldarrikatzera etorri gara.